Ya va. Lehenbiziko aldiz argazki hau ikusi nuenean, pentsatu nuen, non ote da leku hori, noizko ote da argazki hau, zertan ari ote dira gizaki hauek, eta pixka galdera horien atzetik, ba, kuriosidadeak eraman indun, ba, batez ere Klondike eta Yukoneko historiak irakurtzera. Eta gero, ba, Jack London bezalako idazlekin eta bar, ba, izan zen nire ametxetako bat. Hau Josu Iztueta da, mundu guztian ibilitako bidearia eta gure bidearen antolatzailea. Eta aipatzen ari den argazkia, Chilkoot Passeko argazki famatua da, nun Klondikera zioazen urre bilatzaileak aldapa batean agertzen diren. Eta Josuk hemen dion bezala argazki horrek sortu zion bere hasierako lilura. 2009an lehenbiziko aldiz egon nintzenean Chilkoot Pass eta Yukonen, pentsatu nuen berriro bueltatuko nintzala, ziur. Baina hain gontan, talde desberdin bat osatzea erabakizun talde bat, nun ingurune desberdinetatik etorretako jendea bilduko zen. Aitor, 23 urte. Nagore Salaberria, 36 urte. Andu Martin Herritu hartu naiz, 48 urte ditut. Leito Grazia naiz, 64 urte dazkat. Josu Iztueta Azkue naiz, 48 urte ditut. Ane Miren Miralles, 49 urte ditut. Ni unate naiz, 16 urte ditut. Matxin Zeberio naiz, 17 urte ditut. Bakoitza bere mundutik zetorren. Baitxe momentu hortan ez lan ez ikasi, opor luzu batuk hartzen. Itzultzailea, ingeleseko irakaslea. Gorputziketako irakaslea nahi. Jubilatu naiz lehen urtean, baso zainan lanbidetik. Hogei urtez geroztik biajatzera dedikatzen naiz. Irakaslea naiz. Batxiller bigarrenain bat. Batxillergo bigarrenain. Eta ni, oain bideon ikusten azuela, aukeratu nindun Josuk bidaia grabatu nezan. Gure bidaia Eskaguein hasten da, baina ibilbidea erakutsi aurretik arrazoia azaldu behar da. 1886ko udan, George Carmack, Kate Carmack, Skookum Jim eta Dawson Charlie hegoaldera bideiatzen ari zirela, Klondike eskualdeko erreka batean urre bila hasi ziren. Ez dago garbi zeinek aurkitu zuen urrean, baina taldeak ofizialki George Carmack izendatu zuen aurkitzaile. Erreka honek bonantza izena jaso zuen eta abuztu amaitzerako guztia erreklamatu zuten gerturatu ziren meatzariek. Ondoren, urre bilatzaile batek aurrera jo zuen, Eldorado izena jasoko zuen errekaran, non bonantza baino are urre kantitate handiagoak aurkitu zituen. 1887ko udan lehen urre bilatzaileak itzuli ziren Klondiketik urre kantitate handiekin. Egunkariek barkuetan 1.140.000 dolar urre ekarri zituztela esan zuten. Gaur egungo 1.000.000 dolar liratekenak, naiz eta benetako kantitatea handiagoa zela frogatu den. Ondorioz, 100.000 pertsona urre bila abiatu ziren Seattle eta San Franciscotik, guk errepikatu behar dugun bidea egitera. Skagueitik Dawson Citira, hasieran mendiz, Chilkoot Trailetik, eta gero kanoaz Yukon ibaian bera. Thank you.
Tokio nahi zerbait. Ni pala batxin. Nahi ez hartu gozo. Dena burun da. Pasa gara beko gorra egia. We have pretty common sightings of bears on the trail. It's not rare to see a bear out there, or at least see a sign of a bear. Enjoy the chill coot. Bengo ziritxe daguna. Gaur bertan atera gara daillitik chill coot trella azteko. Hasieran izugarri perretxeko pila ikusi ditugu. Lehenengo perretxikoa. Ondoren hartzek utzitako ongietorria ikusi dugu pauso batzuk eta kakamokordo fresko batekin. Ja, hartzan historia pixka serio hartzeko momentu da. Eta honez gain gauza oso harrara bat ikusi dugu. Foka bat errekan gora eko dena. Foka bat uret ur gezatan gora. Josuk berak ezintzuen sinistu bestek ziotena bere begiekin ikusi duen arte. Guain da hemen aztean, sukaldarita kontemporanea. Dola, sukaldatu onkioa. Buen bai, eh? Garra xauten. Arrozura eraten, kola iten. Honekin, eta bokadien gaztakin ikusi itezu refugio. Ah, baina, eta gara. Refugio bat itezu. Izan gehiago erdere alten. So it was a long way getting here, and the majority didn't have the money, so they hiked over the Chilco Trail. Remember that they had no grocery stores and there was no agriculture up here, and there was like 60,000 people coming in. There wasn't the infrastructure in Dawson to support that many people. I mean, that was a very isolated location. In 1897, there was a famine. After that, they instituted that they had to make sure that they were bringing all the food they needed for a year. So if you didn't bring it, it wasn't there. They had to have 180 pounds. 180 pounds of supplies. Nobody can carry that much, no matter how big and tough you are. Chilkut Pass. Hemengoa da bidaiako argazki emblematikoa. Ezin jo behizlatzen baitu pertsona hauek beraien mugak noraino zabaltzeko prezo den. Ametxorren tamainaren irudi perfektua da. Urrezukarra, bereziki, garaiko krisi ekonomikoaren ondori izan zen, langabezia eta beldurra ugaritzen ari zirelarik. Gainera, albistearen zabalkunde azkarrak eta atzean zeuden historio sinestezinek are gehiago sustatu zuten mugimendua. Tunelaren amaierako argia zen Klondike. Pierre Berton historialariak zioen bezala, psikologikoki, Klondike erromantikoa izateko bezain urrun, baina irisgarria izateko bezain gertu zegoen. Baina ordurako, ametsa amesgaizto bihurtzen hasia zen ordea. Polita,
Maritza se va a decir en Happy Camper. Irakurri ze jartzen hemen, hartza da bilela hemen ingurutek. Zikitan, hartza da zelduko dugu, nes? Eskauta, eta? Eskauta. Bizkor bizkor dendak jaso eta kapa jantzita benet aldera abiatu gara, gelditu gabe pinon fijon. Aitorrek esan duen bezala, egun ona barne eztabaidak izateko. Bakoitza bere kapana islatuta, oinez, isil-isilik. Behin refugioan sartuta, sua piztu eta hemen ari gara denbora pasa nahian. Haiek eskertuko eta iristeak. Mendiko zatia amaituta, urrebilatzaileek beneten eraiki zituzten ontziak lakuetan behera Yukon ibaira iristeko. Baina gu salto txiki bat eginda White Horsera abiatu ginen, ibaiaren sorreratik gertu dagoen herri batera. This car and this car. Hikers. Sei bidoi atzumaitu rigido hoiek, nik ingo nuke banatu. Normalean ematen zaie bi buelta hola, ra eta ra. Bigarren buelta mandakon. Hartzak txikitu ditzazketan. Bai, hori da. Zintzun, baten gozaria eta hoia, bestean bazkari pikea eta fruta, eta ardoa. Ardoa. Eren egun egin genioen aurre gure abenturako lehen etapari. Beneteko etxolako denak agurtu eta trenez Carcrossera abiatu ginen, handik White Horsera joateko. Gaur eguna bitan zatitu da. Estresa eta lasaitasuna. Ekaitza eta barea, literalki. Egun ederra izan da, baina agian bihar izango dut gaur deskubretutako parajeak deskribatzeko aukera oberen bat. Eskubia. Gorrian eskubia. Uste ni hurren gurtien jo baita kamarakin etorriko nahizela, Irakutsi, irakutsi? Beida! Olakotxe hau hemen. Bakarrik, ebik ezitea, ja, gaude hemen. Eta lekua zora garria da. Lekua zozo polita. Okerre nahi deu, abitu, abitzea da. Niretzako? Niretzat hori, kezka hundien azen abiatzea. Abiatzea, bak, ez dugu. Ja, gaur ikusi dugunakin. Hau platadiko da, hori jago traineru. Bena prest? Goiza paregabe argitu den, ia guztiz lainotua baina argitxuala ere. Gozaldu, gauzak jaso eta ibaiera sartu gara labers lakura biden. Lakura iristen, abiedura pixka bat moteldu zego, korronterik ez baitago. Eta 10 kilometro orduko egitetik, 5 kilometro orduko egitera pasagara. Baina amaiketakoa jan ondoren, haize fina hul bat sartu da pixkanaka, zein ordu betean haizeko gorxeako bat bihurtu den, olatuak sortuaz eta gure norabidearen aurkako korronteak eratuaz. Bapatean, 5 kilometro orduko egitetik, 2,5 kilometro orduko egitera pasagara, eta laizter bazkaltzeko gelditu. Horra! Zei! Eman arte! Lurra! Atea! Atea! Atea!
Loin de un toquiti, o que amos kilómetro y te amos, Geldialdia amaitzen erabakiari eutxi eta aurrera jo dugu berriz. Olatuek berdin jarraitu dute eta bi orduz jardun gara honela. Halako batean, besoak nahiko txikituta genituela, are gehiago txikitu zegun morala. 3 kilometro besterik egin ez ditugula ohartzen. Kostatik oinez egingo genukeen abiadura. 3 kilometro terdi hola. Bi ordu eta manda hola. 3 kilometro? Jose, gur politak, benetan. Ba, gustatzen zaizkit? Neri. Que picao! Hemen kapabitua? Han ez dago ez. Bueno, behiatzen dut. Nare, bueno, ni bizkapet. Andu! Ba, helatzen da, Bai. Besteriak ondo. Besteriak ondo. Datorren urten Benidorrea, oze. Ja, negate! Broma, Zuena pixka egitxe esatuko dugu? Nagore! Goizeko seietarako uretan murgildua ginen lakuan, distantzia dezente bai genuen aurreratzeko. Lakua bezperan bezala nahiko desmoralizantea izan zen, asko bultza eta gutxi aurreratzen genuen eta. Baina halako batean, uretan sartu eta mapek ez zutela kuadratzen ikusi genuen. Ordu pare bat gertuago geunden guk kalkulatorekiko. Hau sekulako bultzada morala izan zen denontzat. Agur, laber! Bueno, bukatu dut lakua! Guain bestalde hauaz berriz, ben, abi guetan! Alpaldita. Alpaldi, atzean. Hago, matxin. Ni kanpinean ikusi no jendean baitezu. Ni ke bai, kanpinean. Teknika ikasi. Tan denbora pila pasatzen gazteak. Ni kanpinean ikusi no, ni kanpinean ikusi no. Me cago en 10. Arretan urepeleko hartzaina. Mendiegaetan gora, horretzaten den gerora, iesetan joan intzana. Nunago, Urrezukarrak mota guztietako jendea erakarri zuen. Idazkariak, saltzaileak, idazleak, langabetuak... Hor ere ondo, eh? Baina guk ez bezala, gehiengo handiak ez zuen eskarmenturik mendian edo ibeian. These people were not prepared to. It's not like they were experienced mountaineers. Yes. There were desperate times and so people were being pushed to do desperate things. And of course there was a lot of rumors around, right, that the gold was waist deep and you just could pick it up. So but this was not the case. They started very late, so they were going over in winter conditions. Very rough conditions, yes. A lot of snow, cold temperatures, blizzards. People died. I mean, there were, you know, difficult conditions. You can see that there's no trees, and that's because the St. Peter's, they had to build their boats when they got there. And in Bennett, everything fit in one boat? Well, they'd have to. Yeah. Now, imagine what happened if your boat sank. San Juan Valencia, eso es la...
Eta ez pasartzen. Eta korre merko da, mezua, ez? Ba. Bart aurora boreala ikusi dugu. Izugarri izan da. Aurorek zerua alderik alde zerkatzen baitzuten. Zin zagutik ikusi. Bai, badago. Regulako. Bai. Bitu bain, bitu hor. Zapolita. Zutondoan, pixkanaka, gero eta elkarrizketa interesgarriago eta konplexuakoak hasi dira ateratzen jada. Afaltzen ari ginela, Nagorek esan du oso pozik eta kontento dagoela bidaia gutako bakoitzarekin partekatzeaz. Hortaz pentsatzen aritu omen delako, gaur kanoan gindoa zela. Eta egia esan, uste dut denen sentsazioa pixkanaka elkarren gandik gertuagoko bezala sentitzen hasi garen arena dela. Egunez egun, kide bakoitzaren irudiaren puzlea osatzen goaz. Eta nabari dau eguneroko egoeretan, ez baikara lehenengo eguneko talde arrotza. Eta hemen emberen da eskubitik joan. Hemen geldituko gara, hemen edo hemen. Noin. Artu, eskubi aldetik. Nasa, ye! Olitea du, eh? Ura eman, panza ura eman, korrientea eta luzatu. Taldea, eskubiraka. Beste alde. Lasa. Baina, oso. Baina, oso. Joko, eh? Ja. Five fingers pasa. Power Ranger! Power Ranger! Capitán Planet! Segurazki, pues, que llena lotu gabe o nola nahi jarrilla. Habida, puntu honen ondore, o sea, norbaiten testimonioak, hau esaten du, urlaster, peligroso hauen ondoren, sare moduko bat, zabaltzen zuten ibaian alde batetik bestera eroritako eta itotako jendea jaso eta identifikatu ahal izateko. Hildako jendea? Itotako jendea sarean harrapatu eta identifikatu ahal izateko. Poliziak sare bajarizu. Rueli komiko. Urre bilatzaile bakoitzak zulo bat inbar du eta gorputz hauetako bat sartu. Libratzen zan bakoitzak ardura hartu berzun bat. Hilerri moduko izan gertu daon tontor batean. Lan ontarako tontorre jo hartitzen.
Beti, bi barri da beti. Ja, ziren, eh? Ba, nik uste zu. Josu iztu eta naiz eta egien itxura hori eman etzen taldekide bat gehiago. Munduko txoko guztietan izandako bidaiari bat da, bizitza bidaiei dedikatu diena. Argentinatik Groenlandiara eta Afrikako basamortuetatik Himalaiako mendietara ibilitakoa da. Batek daki, zenbat jendek bidaiatu nahiko luken berekin. Josu, besteak beste, abentura zalea, informazio biltzailea amorratua eta entziklopedia ibiltaria, bidaia psikologoa eta lagun eskuzabala da. Ez da beste taldekide bat, ez. Artz beltza izan da, hauek guain dala gutxikok dira. Ba, bai. Uretak funda. Eta eskurria antzeko da. Artza txikina izan da. What's it for you? When I step on this riverbank, right here, show the riverbank. When I step on this riverbank, I feel my ancestors so deep in my heart, guiding me. This is the most important thing in my life. Hauze da, tximinearen tubo. Eta hori da izenik eta gurutzetan daz duzu jartzen. Zer batu da, zer batu. Zer dan netesia, zer dan netesia da. Horra, ez nik oso hotzauka beste, ez berdin busita eta hotzauka. Habite ganean, aizea, hotza eta ezetasun, irura. Ipurria dokatzen nien blai, eta ki kortxo hori dan ezer dan, baina... Everything is going fine. We are doing progress better than we thought. So I wanted to ask if it's possible to pick us up one day before. So instead of. Alright, thanks, bye. Konfirmatu egin behar dula eta... Eta pentsatzea gu hemen disfrutatzen egiten bitorten gaur ikastolako lehenengo eguna dela, eh? Kamera darberka daukazu. Disfrutatzen, eh? Gaurkoa lau atxeko eguna izan da. Aizea, ezea, hotza eta hartza. Hartza da? Bai, hartza. Bueno, natura asko gustatzen zait eta lanbide suerte izan dut hori izatea eta ni hemen bilatu nahi izan dudana da, pues, natura bere egoera primigenioan, ez? Ola, ibaiak, basoak eta, bueno, arkitu dut pentsatzen nuena, oso polita. Alerta general, bai hartza da hartza. Posando a cámara, ¿eh? Ese man. Honditasuna, ¿es? Naturaren handitasuna, basoak, errekaren indarbea. Beste gauza bat, egun hauetan asko apreziatzen ari naizena da, bakardadea, oda, natura.
Natura eta zu. Gehatu ginen leku baten, isil-isilik onden nagoretani, aurren gehatu ginela. De repente unate galdetu zen, zeizate o, zeze pasada, eta, eta ni, bai, isiltasun entzuten, eta egia da, ze, olako isiltasuna eske guk normalen naturalki ez dauka bainun. Eta hemen, edo zen lekura begiratu, eta da, natura. Eta beste zerrez? Ni gehien harritzen hauena da bidai honen atzean daun historia, ez? Gu ba menditik edo bueno, urakin kontaktua daukau, baina behaiek asko zian, oi, zerrategi baten lanaean edo periku saltzen. Etortze zaizu burura 1889-19 urte haietan egin zuten astakeria edo ikusita guk ze baldintza honetan aigean iten, ikuste hauen dela egun urte, nola jendeak sekulako miseritan eta pasazitun gu pasaitun pasokta, eta igual gu egan bezaiten oso erresa emateu, baina kontutan hartu behar dira behien baldintzak, zenba pixu zemakiten, eta... Pentsatzeak duela, nik zerakit, egun urte, berrin urte, hau berdin izango zala, naturaren indarra, gizakiaren esku hartzerik gabe. Nik uste dut azken urtetan eta azken mendean gauza asko aldatu direla munduan, asko eta oso azkar. Baino gu orain gabiltzan paisaia segurasko da gutxin aldatu da gauzetako bat. Paraje zora garria diala eta gauza erra dala hola ibiltzia. Batzutan bere inkomodidadiak eta azka, baina erra da pixka beste biztetik ateatzeko eta gauza beste mo batek usteko pixka. Eta zora garria dala ho, bestik ez. Bakutzak bide berean bidai ezberdina bizitzen du. Zet hori normala dela. Bestalde, adina baniku horretan, batzuk bizitzako aurreneko 20 urtetan daude. Kormazuz, tope. Volvemos a la jugada. Eta beste batzuk gure bizitzako azken 20 urtetan egon gaitezke. Horrek egiten du batzuntzat viaje iniziatiko moduko zerbait izatea eta besteontzat ez noski azken bidaia izatea. Berezia, baino bat gehian. Bazkaldu ondoren zati okerrena hasi da. Haizea. Labertz lakuan bezala hasi zaigu bultzaka, eta kanuaren norabidea aldatu digu askotan haize horratz bat bezala. Besoak txikituta eta hankak oztuta, baina iritsi gara. Edo nola ere, Anduren ibaiko gidan bada esaldi bat ondo laburbiltzen duena gure egoera. Egun txar bat ibaien, ofizinako egun on bat baino hobea da. Sutondora iritsitan, ez zirudien egun bera ere zenik. Beste bidaia bateko penak ziruditen. Behin kanpamendua muntatuta eta kafea edanda, ondoko mendiskara ego gara, White Riverren delta ikusten den lekura. Eta egia esan, oraingoan Josuk ez du pixka bat ere exageratu. Impresionantea izan da, altuera horretatik alako inmentsitatea ikustea. Mostoen kolore aldaketatik hasi eta deltaren bihurgune txikien eraino ikustitekeen. Egunaren klimaksa, dudari gabe. Ostia, lehen hartu marka bat zehon. Ja, baina gure kampamentuan... Ja, eta kampamentura ez dira urbildu. Euskalo pasatu dute dien. Praia ekarri, bazpare, eh? Praia ekarri. Egia da gure
gure zea astarren gaitia bezala. Bai, eh, gainetik. Ba, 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 bai. Gaina. Ba, bai. Jarri eso. Es que bukatzi egoten ematen. Bida, ora askazala ta dana sumatzen dira. Askazala. Ba, ona da hoy, eh. Joder. En beste beatitu. Eta bida askazalak, bida, bida. Me ve jagiz. Bida, baino da, hau da Chris Lieber, hola. Josu. Bai, bai, eso. Bai. Hau grizli bat da, eh. Toma, ya. Hau grizli nada. Grizli bat. Aitu errek esan du momentu bat, zer da hoy? Eta... Eta... Suizantzea! Suizantzea! Bai. Izango azan beha. Grabatu eta gortzine. Están aguantatzen da frenatzen junta. Mal person. Bueno, pues igual pizka postu jenaiz. Ja, normal. Hartza, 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 ator! Ostras, hartza! Tota! Ja, gertu atzen, egin hartxe da, o? Gertu atzen! Ni olakotan ez dezen jatzen ez. Ni, hartza, Entzun, entzun. Errazoitu naiz goizez sufritu eta arratsaldez disfrutatzera. Zaztik! Eta bihar amuna nolakoa izango den ez jakitera. Argazki bat, atzo kamara jarri zen nolakotik an. Eki susto! Egunan. Eski otzko egitu bat atzeko. Hemen galtza pare bat aski da urte osorako. Askatasun totala da, ez da astegunik existitzen, ez da hilabeteko zenbakirik ere. Hemen urtaroak eta eguneroko bizitza dira agintari. Aurrera begiratu eta sua, ezkerrean berdeska jartzen hasia den zerua. Atzeko egunetara begiratu eta mendiak eta errekak non nahi. Biharamunean doson ikusten da, inoiz baino hurbilago. Eta azkenik, fantasia honen amaiera. Rescatatzen beharra da, ez da? Galbitin beten txe. Kauen dio, miserilla! Botan. Justo esaten nahi zen hori, miserilla. Gogorazten diola. Preste honetan. Ni demo pasarako. Prest gaude. Venga, mamá. Hau da. Ba, eh? Entzun duzu hori hartzuna. Ostra! Baina hori hartzunak soinu gehiago batea du. Eta urruti izan da hori hartzuna. Horreka saio ingo luke hartza, baina. Bueno, ondolain. Ondolain. Dena betetetetue. Bueno, zora harria, eh? O gaur, bueno, momentuz desde luego, laginda, eh? Zeitu goio? Etxek, etxek! Eh? Etxea, hor! Bueno, apa. Eso. Vamos a capiñeño, es barro, eh. Ya, ya, bueno, ¿cuándo? Hasta, bueno. Sí, es que bien se va. Su ex. ¿Cuándo oreja tú estaba? Have you been fishing? No, we were collecting rocks. Gurentzera Dawson City zen urre bilatzaien helmuga. Beraien ametsa, baina iristean herria kanpindendaz eta txabolaz beterik aurkitu zuten. Iturriko urik eta saneamendurik gabe, non udaberrian zoladurarik gabeko kaleak lokatzez betetzen ziren, eta udan kiratxez, euliz eta eltxoz. Two gold claims for sale.
Neguan ibaiak izostean prezioak izugarri goziren, gatzak urrearen balio bera hartzeraino. Udaberrian heldu ziren produktu freskoek markak hautsi zituzten, adibidez, arrautza bakarra $3. Urrearen sukarraren garaian, 1000 pertsona abiatu ziren Klondikera. 30,000 inguru bakarrik iritsi ziren Dawson Citira, 15,000 bihurtu ziren urrebilatzaile, 4,000 lagunek baizik ez zuten urrea aurkitu eta horietatik 100 gutxi batzuk aberastu ziren soilik. The gold was there, but there were no more claims or very few. 1888an iritsi zirenen, etzekiten bi urte igaro zirela lehen aurkikuntzatik eta inguruko meatzariek aspaldi erreklamatu zituztela erreka hoberenak. But then because so many people arrived, some of them had money to buy lumber, build houses, build saloons, build hotels. You could mine for gold or mine the miners. That's the ones that made money, but the majority had to look for work, and there was only so much work, so many of them had to leave again. Eta Klondikeko dirudunek ere, askotan euren fortuna galdu zuten eta pobrezian hil. Many died. Some make a fortune, and others went back home poor, like. Dena den, naiz eta gehiengoak urrerik ez zuen eman etxera. Beraiengan eragin sakonagoa izango zuen esperientzia bat zeramaten. Giza ambizioak bultzaturiko bidaia basati bat. Historian, forma eta eskala berean errepikatuko etzen erronka bat. Eta gu baina nobetu dauna, kabroi galanta. Baina kulpa, nire. Hombre, zara hemen makina ya preparatzen. Gaztiak di marka inda. Zarrai, aguantate zinik ditzea, mentot. Eta bufa begita nio jo tanfeo. Oi, oi. Ni gaztea bezala hitz egin dezaket eta kriston bidea. Adin ezberdinak inibiltzea oso positibo. Hori notatik behar, hori notatik. Mar batzuk, egun guztia arraunen eukigaitu, eh? Iritsi eta denak hartu guaztia. Lau mozkor, eta gara. Kontatu, ematen duk, estamos pegaus a un barril de vino. Ia podia. Una gotita cada día. Bueno, ba hemen hasi izan dena. Gure bidaia horrelako harritxo bada, baina horrelako urre intxaur moduko bat topatu zutenean eta horrek eragin zuen Klondikeko urre sukar ero ura eta guk bidaia honetan bueno, pixka bat berritu nahi izan dena. Gogoratzen naiz, nahiko sentsazio arraro batekin iritsi nintzela White Horse-era. Ordu asko generan atzen esna, eta bidean Vancouver-en egindako geldialdean ordu aldaketagatik bigarren aldiz bazkaltzeak, norabide falta sentsazio orokor bat ekarri zidala gogoratzen naiz. Seguruenik, une horretan nengoen egoerak ere izango zuen eragina. 17 urte bete berri, urte bete zer ikasi erabakitzeko, buru nahastua, bizitzeko gogoa, lagunak, familia, etorkizuna. Banekien urteko ze egun zen, baina ez nekien non kokatuko ziren nire egunak ondoren urteetan. Ez ezagutza totala nuen jokoneko esperientzia izango zenaz, eta horren ondoren pasazitekenaz.
White Horseko farola urriak ikusi nituen momentua zoroitzen naiz izugarri garbi. Abioiaren zati handi bat lo zegoen, eta ni, erdilo, erdiesna, musika entzutenen bitartean leiotik begira, nire bizitzako bi etaparen arteko oasia izango zenaren ateetan. Uraxe izan zen. Oasi bat. Etzen eguneroko bizitzari arnasaldi bat ematen dion opor bat izan. Etzen gozamen esperientzia soil bat izan. Nire norabide pertsonalaren oasi bat baizik. Espazio bat hain utxea, non 17 urteetan bildutako guztiak abitzen zen. Yukoneko bidaia barrura begirada bat izan zen, baina ez emaitza bat lortzeko asmotan. Perspektiban zein naizen, non kokatzen naizen, eta zeinekin identifikatzen naizen hautemateko bidea bat baizik. Eta batea saldo batkoa, ez dela. Zigiten zortzi eta bestia, karo, kamara. Atentzen ez tarteka.